Seigarren beko ikasleok tangrama sortu dugu denon artean. Bertan ikastora gozo eta eroso egoteko behar diren ezaugarriak edota balioak adierazi ditugu. Zuzena pertsona batek edo lagun batek esan behar diguna. Aurpegira esaten digu eta ez gure atxik. Ander, badakizu zer den errespetua. Errespetua da norbaitek esaten badu gauza bat bere iritzia kontuan hartuta errespetatzea. Kaixo Arkaitz, badakizu zer den alaia izatea? Izaera atsegina den pertsona izaten da. Eta pertsona alaia triste zaudenean laguntzen zen. Ainara, badakizu zer den divertigarria. Divertigarria, divertitzeko aukera ematen duena. Rules. We need them to get a better school. Venga. Zer egiten du lagunon batek? Lagunon batek laguntzen dizu triste zaudenean, zerbait ez duzunean ulertzen eta zerretuta zaudenean. Iñigo, zer da zintzoa? Zintzoa da sekretu bat kontatzen badiozu, berak ez dio inori esango. Kaixo naiz, alusa zalu zer den bihotzanekoa? Bihotzanekoa da, triste bazaudenean bera lagunduko dizu. Eta beti zure lagun izango da, ere bai eskusa bala da.